Gogoratzen dut noiz jaso genuen gure lehen egoaldeko bezeroa. Gertatu zen duela 8 urte eta autoan ginen nire lankideekin Vicente eta bilera osoa egin genuen inglesez. Eta itzultzean iparaldera pentsatu nuen ez zen normala hitz egitea inglesez bezero batekin egoaldean. Eta momentu hartan erabaki genuen ikasten euskaraz. Momentu hartan amets bat izan zen, ez dugu sekulan pentsatu egun batean euskaraz hitz egin dezakegun. Baina amets bat bilakatu zen errealitatea bat eta orain irratiarekin bilera asko egiten dugu euskaraz eta ni harro naiz. Oraintxe 14 pertsona gea upin eta denan artean euskara izateko gaitasuna hau daukegu, ez? Orduan guretzat ja euskara ez da, iskinen ite dut beste zerbait, baizik eta bada proiektuan erdigunen jartzen balore bat, ez? Eta gure izaeran parte bihurtu daia. Orduan ez da bakarrik gure lan hizkuntza, baizik eta gure filosofia edo kontatzeko modu bat bada. Eta horregatik euskarari ziurtagiriak azkenen eskaini diguna izan da, erakusleio bat, ez? Nola ziurtatu dezakegun daukagun maila, eta ere baita urtero erronkak, ez? Nola zer hobetu dezakegu, ze helburu jarriko ditugu, eta nola poliki-poliki, lantalde guztin, ekintza txiki hauek lantzen jun, lehen esan duen bezala, ez? Euskara erdigunean jarrita proiektu bizi honei forma ematen juteko.